Kepa Ugarte argazkilari errealizadore gipuzkoarrak duela 23 urte maskaradaren inguruan filmatutako materialarekin Maskak izeneko lana aurkeztu du berriki Muskuldiko Xistera Zaharrean. Herrialde honekiko maitasunak bultzatuta asko etortzen zen bertara eta maskaradak aitzakia bat izan ziren horretarako. Etortzen izan horreko urtetan ikustea. Dantzari izan dako naiz ere bai, eta asko uste zaidan tradizioa, indarreko niretzat altxor bat da maskara, beti izan dut. Altxorra bastarola bezala eta kantuzarrak eta dena, altxor, potente bat. Orduan da filmatzen ibiltzen izan, da orduan pesatu nuen, zozerin barra daukat hemen, zergatik sentitzen nuen, egoaldean maskara ez zala ezagutzen. Ikusi nuen behar bat, zozerritea, eta gero, ez dakit eskoletan, kulturetxetan, egoaldean ez autuarazi, ez? Transizio bat markatzen du maskaradak. Negutik udarako pasabidea. Helburu horrekin edo gogo horrekin hasi nintzen hemen ate joka eta ate guztiak zabaldu ziaten. Jende, hemen zuberan dago jende ospetsuena eta biziena baiezko eman ziten, da hasi nintzen dokumental modu bateko esan dezagun, dokumental bat egiten, ez? Maskaradetan nik beltza dut meiten eraiten duten izala Black is Beautiful. Eta Siberoko maskaradetan beltzek dute hitza eta euskarai lotu da hitz hori. Nion eskasen ere dago, zendu da ere bai, pena hondikin, kriston relazio hartu genuen ere bai. Oso berezia, Michel Etxekopar, Michel Bidasagar ere bai dago, Patrick Kell dago, Juan Antonio Urbeltz ere bai dago. Eta nola ez, giltze izan dana edo Kepa Fernandez de la Rinoa, ez da? Bea antropologoa alkizan erondoan bizidana, eta bea izan zankin giltza, ez? Porque nik ikusten nuen inorez zekila ezer, ez? Maskara eguruz, ez? Eta bea elkarrizketatzea aurrenekoa izan zen oso garrantzitsua. Herrietan euskaraz biziek mintzatzen eta euskaraz baizik. Frantsesa hainbatetan bazakien eskola joiten biltzien, dena euskara emaiten zen bizik. Bere lana proiektuari eskaintzeko denbora eta baliabide eskasia eta bidean izandako istripu batzuk tarteko ezin izan du dokumentala lehenago burutu. Baina Ander Barrenetxea musikari eta bere lagunak eta Sisko Urmenetak bultzatuta, bere egungo bizilekuan, Polonian, lana osatu eta Muskuldin aurkeztu nahi izan du. Zorrona horako jende politionekin. Hainbeste eman ziaten, hainbeste esketu ziaten, esaten nola hau ezin da diskotan geratu, ez? Jende asko egiten dugun bezala askotan, ez? Materiala gorde eta gero, ez egin ez, material horrekin ez. 23-25 urte hauetan, maskara da, baina gizartea bera ere nola aldatu den erakusten digun lagin bat. Zahamits bezala Siberuan gibel egiten diala. Eta netako horrek batu garantzi hamitzeze habo, nuntik horra den beno. Batez ere, 25 urte ikusten dugu bi gaiza, bizi dirautela, egine bizi dira, maskadak, eta bestalde tradizio bizi otan bezala aldatzen direla ere bai. Alde batetik ikusten da, nabaritzen da emazten ausentzia, zigarritan, eta guai etzatekin halako filmik, ez balitz emazten likukotasunik, alde batetik. Eta gero azken urte hauetan izan da haleki iraultza txipi baten ustez, historia ikasi dugu beste gizaz ere bai, beste argi pen batekin, batez ere Buhamien rolak eta horrek ez da bada bizia sortu du azkun urte hauetan Siberuan, bena ikusten dit gaztek beren gain hartzen dutela informazione eta parametro horri eta importanta dela. Ordin, bai bizi dirau gauza horri. Eta tradizio ere jendeak, sortzaile eta ikusleek egiten dutenez. Jendea etorri marko lukela, zuberoa, maskara ikustea, porque beti da oso sensazio oso berezia eta oso positiboa, ez? Hona etortzea, animatu inbarra jendea. Tradizioak ere egungo garaietara egokituz irauten jarraitu dezan.